Bueno, hemen nago dira Itxitxa eta mamarekin oso pozik, Oñatira etorri gara, eta galdetu nahi dizuet, Itxitxa mama, abertze gogoratzen duzuen frankismoaren inguruan. Akorretan naiz ni, hemen gerrankoan pasaitzen arieko duen. Eta bota zituen hiru bat bomba bai, txorko amendiko zera izame bai, ja, arie planoko eskatu zen, eskutu zenien mutikoek. Ikusi gen zozer bota inean eta joan da, baina da, zulu egin ja bomba batek, eta han txatara edo, zer da, mutikoan txiluzin durin, hase jasoten. Ez da atzoiak usteko. Eta euskararen inguruan adibidez, bueno, amama laguardiakoa da eta Itxitxa Oñatikoa. Orduan, egoera oso ezberdina zen laguardian edo Oñati, baina adibidez, Oñatin hemen herri euskalduna izan da, zigorrak zeuden euskara hitz egiteagatik. Ze zigor egiten jartzen zizkizueten eskolan? Eskolan, berba egitea eta euskaraz proiektuak egon. Eta guan ipintia anillo bat. Anilloa pasaik izan, batetik beste eta zuparlian batzen zen, eta tontuen egin jau bat. Ikuste zenean bat-ematek euskaraz beraitena, da, anilloan. Eta zer gertatzen zitzaion eraztunarekin amaitzen zuen ari? Arratzateko bostetan eskola durtuten egenean, eta egontran, unta eskurik binin, eta behira. Zenba denbora. Bai, kontatu idazula lehen apurtxo bat, bai, jendak gozea pasatu zela laguardian. Bai, hori bai. Eta joaten zirela auxilio sozialera horra, jatea bat. Auxilio sozial jatera, la gente bai, bastante. Laguardiako bastante gentia bai. Gaur eskongo guxa razionamentuan. Errazionamendu liburuzka. Zaurtu izan da razionamentuan. Hori laguardian be bai. Hori lekuanean, gauzan razionamentuan. Horlago kartilla bat, sello batzuekin, ez da? Bai, que encendía en la tienda el sello, te daban el género. Gutxi, olisua be bai, con aquella máquina, olisua. Olisua, ogia, arroza, ez? Bai, lo más esencial, claro. Eta pasio jateko de junpea eta ezin ban, pegatua. Ja. Nana, como pesado. Eran otros tiempos muy distintos, claro. Abarik eta frente egin utzorundaz, 6 minutos, 6 minutos, alta bestia. Ikutun bat, todo. Cuando íbamos a la escuela a la mañana, cantábamos el cara al sol, con el brazo en alto, Eskuala pinta, El cara al sol. Y la eskuala pinta zen, etorri maizu que luego chillaban España una, España grande, España libre. Arriba España, arriba. Todos corríamos, rompíamos filas y todos a la escuela. Rompan filas, damos kalea. Eta ganean, abesten zenioten banderari, ez ezaguzu? Banderatzen zuten? Honek ez da ikut, patixuan, unibertsitatean, akoan gu... Hacían munduan. Patixuan jolazitxo dugu. Eta goiko terraza gainean bandera nazionala. Gainera teníamos escuela de chicas y chicos. Claro, y la bandera estaba en la parte de los chicos. Teníamos que ir a cantar la bandera a la parte. Eta adibidez, hiru aldiz, abestu bat zenuten? Egunean behin. Egunean behin. Goizien. Cara al sol beti goizien, a la mañana. Luego, por Dios, por la patria del rey era a la tarde, ¿no? Luego ya retiraban la bandera y a la tarde retiraban la bandera. Arriba España, vivo. Algunos ya escapaban sin cantar a la bandera, pero luego les castigaban, Claro. Pero castigo. Ya. Estaba esaten karristakunak. Beste gorroxa bazen, gorroxa txarra. Ja. Gorroxa gintzikoen gauza txarrazko. Karristako zatanak ondo. Ja. Pasauzen, kooperatiba formau ziren, guga etzan, gainik lanien da, jornada eskatu behar, da, ez tozun jornada egiten da. Ama, bi dirigente edo hiru juntau ziren da, huelga enbire da, engeen huelga. Huelga engeen da, bueno, egun bat engeen da, gure honen torza gerenti eta, bueno, formatzeko komisioat. Komisioat, hanberroen,
ala pikina sosa da gesinak, ustez da gesinak bau. Namlago da komisioa. Komisioa namlago eta, bueno, izarrakta agarramendu zerdoan. Gabian, komisioa namlago, hartu eta matutenea. Bai, Lagiriak. Karo, gero ba, ez egolako Gero, Ya la cosa. Reklamen joan da, esan uzkon, ez tozkola fabrika eraiko gure gaiten dagoen artean. Eka, gure horretxu, guzkak ez duntzen, kartzela duz txuinak ez libretiko. Ez aila libreko. Azkenien, bueno, joan emea guziko lanea. Ala lanea joan da, lanien da, ez aila libreten da. Libero gain sortze bat egon eukin matutenen. Eta gero lan barik ala? Lan bat, ez gaugu lanien, azkenean. Ez bera, kaleratu zituzten? Entzun. Urunean libreko ustioetan digirulo bat egunean librauen. Librauen, da, haitzenak urunien lanea. Hantzen lanea, eta zuentza ospalduanik. 11. gaia, diktadura frankista Euskal Herrian, 19-tik 75-ra, eta beti bezala, bi testurizkin, Baionako hitzarmena eta Añobero zen sermoia. Guazen ba, sarrerarekin. Sarreran, lehenik eta behin, esan behar duguna da, gerra zibilean zehar, bi gobernu paralelo izango, edo bi aginte paralelo izango ditugula. Estatu kolpea aurrera eraman zen bi probintzietan, hau da, Araban eta Nafarroan, frankistek behin-behineko gobernu edo batzorde tekniko bat eratu zuten. Eta bestalde, estatu kolpeak funtzionatu edo aurrera joan ezen bi probintzietan, Bizkaian eta Gipuzkoan, nahiz eta Araba iparraldean ere, errepublikarekiko leial mantendu zen gobernua eratu zen. Nahiz eta aurrera eraman zuena gerra zibilean guztia Eusko Jaurlaritza izan zen, baina hau gerra zibilean bertan eratuko zen. Honek suposatu zuen, erregimen aldaketa bat. Errepublikatik pasatu zen Frankoren diktadurara. Hau izan zen diktadura pertsonal, autoritario eta huntz militarikoa. Eta Frankok bere ganatu zituen botere guztiak. Botere legegilea, judiziala eta betearazlea. Eta Franko estatu buru eta gobernu buru izateaz gain, armadaren buru eta alderdi politikoaren feti dela zen buru zen ere. Zeintzuk izan ziren gerraren ondorio zuzenak frankismoarekin batera. Errepublikaren legeria, erakundeak, gobernu autonomoak, erreformak, eta desegin egin zirela. Baita ere, konstituzioa ere. Baita ere, hemen ikusten duzuen bezala, orain aipatu dudan bezala, errepublika garaian aurrera eraman ziren hezkuntza erreforma militarra, nekazaritzakoa, hemen ikusten duzuen bezala, eta orain esan dizuet, feti dela askon zela alderdi politiko bakarra, zigertatu zen PSOE, PC, alderdi errepublikano, ANV eta EAJ-arekin, desegin egin zirela. Zer gertatu zen sindikatu vertikala ezen beste sindikatu guztiekin, desegin egin zirela. Zer gertatu zen Euskal Erakundeekin, Kataluniako Generalitatearekin, eta desegin egin zirela. Eta zer gertatu zen gure hizkuntzarekin, debekatu egin zara. Errepresioa oso gogorra izan zen. Errepresio honekin, egon ziren milaka hildako, hil egin ez zituztenak kartzeletara eraman zituzten, beste asko kontzentrazio esparruetara, aipatzeko hemen Euskal Herri ondoan bazegoela Miranda de Ebrokoa, eta hau pairatu nahi izan ez zutenek, ihes egin behar izan zuten, eta milaka errefusatu izan ziren. Beste ondorio aipagarri bat izango litzateke Gipuzkoa eta Bizkaian kontzertu ekonomikoa indargabetu egin zena. Zergatik, lehen esan dizuedan bezala, errepublikarekiko leial mantendu izanagatik. Orduan, provintzia traidoreak izanagatik, hori kendu egin zitzaien. Orduan, kupo sistema hori desagertu egingo zen. Eta, orduan, Eusko Jaurlaritzak, ez dakitia Bilboko Moyua auzoan dagoen karton hotela ezagutzen duzuen, baina hori izan zen Eusko Jaurlaritzaren egoitza gerra zibilean zehar. Eta hortik, erbestera joan egingo zen, lehenik Bartzelonara, hemen ikusten duzuen, Rabellat Pla jauregira, eta
Katalunia frankisten esku erori zenean, Parisera joango zen. Bueno, gero Paris ere, zoritzarrez, nazien esku eroriko zenean Bigarren Mundu Gerran, New Yorkera joan behar izan zen baita, gero erresistentziak askatu zuenean Paris, bueltatu egin zen Eusko Jaurlaritza Parisera. Eta azkenengo ondorio zuzena izango litzateke demografikoa. Milaka pertsona hil egin zirelako, eta hemen ikus dezakezu grafiko honetan, nola heriotza-tasak nabarmen egin zuen gora gerra zibilean zehar. Bueno, aurreko gaian ikusi genuen bezala, erregimenaren oinarri ideologiko, politiko eta sozialekin jarraitu behar du. Orduan, nazional-katolizismoa, hauetan ez dugu sakonduko aipatu egingo ditu bakarri, bale? Nazionalismo espainiarra, nazional-sindikalismoa, anistasun politikoaren aurka zegoela eta demokrazia organikoa. Guzti hau aurrera eramateko indarkeria erabili zen eta zebabez jaso zituen frankismoak Euskal Herrian. Alde batetik karlismoa, beste alde batetik falangismoa, baita monarkikoak ere, militarrak, kristauak eta euskal oligark. Lau, ekonomiaren garapena. Hau banatuko dugu, aurreko gaian ekonomia ikusi genuen, frankismoaren ekonomian ikusi genuen bezala, bitan. Naiz eta ekonomia hori hirutan bana daitekeen. Lehenengo zatia, autarkiaren garaia, 1960 urtera arte, eta gero 60tik aurrera. Garapenaldi eta desarrollismoa. Orduan, lehenengo garaian, zer esan behar dugu? Bueno, gerra ostean, elektrizitatea azpiegiturak, landa eremua, bidesareak, eta erabat ondaturik zeudela. Ez ordea, industria. Izan ere, naiz eta Bigarren Errepublikako gobernuak eskatu zion Agirreri industria suntzitzeko, honek ez zuen egin, eta orduan hau, altxatuen esku gelditu zen. Hori erabiliko zuen orduan, ekonomiako ardatz bezala Frankok, eta garrantzi handia izango zuen frankismoan lehenengo garai honetan. Horregatik, Espainian krisi ekonomiko latza zegoen bitartean egia da Euskal Herrian industriak hazkunde garrantzitsua izan zuen. Zeintzuk ziren sektore nagusiak Bizkaian, siderurgia, ontzigintza eta industria kimikoa, eta Gipuzkoan makina herramienta eta metalurgia. Oso. Esan dizudan bezala, hazkunde ekonomiko garrantzitsua egon zen arren Euskal Herrian, hor hitz egin behar dugu polarizazio baten inguruan. Zergatik, populazioaren gehiengoa miseria pairatzen zegoen bitartean, gogoratu, errazionamendu liburuzka ezarri zela jendeak gozea pasatzen zuelako, egoera inflazioarekin prezioak egin ziren gaur egun bezala, ez da inflazioa badakigu guztiok zer den, tamalez. Eta beste aldean, polarizazioa dinot, gutxi batzuek kriston dirutza egin zutelako. Eta hori izango dugu, Bizkaiko burgesia batez ere, zeinek, industrializazio hori gidatu zuten eta asko aberaztu egin ziren honen ondorioz. 60. urtetik aurrera, jasartzen gara desarrollismoan gogoratu, egonkortze ekonomikoa 1989 eta 62tik aurrera egon zirela garapen planak. Honek ekarriko zuten hazkunde ekonomiko izugarria eta hau aurretik aipatu dizuedan sektore horietan oinarritu zen, hau da, siderurgia, ontzigintzan eta industria kimikoa. Produkzio eta esportazioek gora egin zuten izugarri, eta honek, normala den bezala, etekinak edo mozkinak izugarri igo zituen. Ere ikusiko dugu nola tertziarizazio bat emango den. Zer da tertziarizazio bat? Zerbitzu sektoreak, garrantzia hartuko zuela. Naiz eta oraindik ez den sektore garrantzitsuena izango. Baina ja ikusiko dugu nola hori aldatzen joango den. Bestalde Euskal Herrian Ulgor kooperatibaren inguruan hitz egin behar dugu. Hau da, gero kooperatiba Mondragon bilakatuko zena. Orduan kooperatibek garrantzi handia izango dute Euskal Herrian, gero ere sortuko da Eroski, eta Ulgor hau kudeatzeko ere Caja Laboral Popular sortu egin zen, eta esan dizudan bezala, Euskal Herrian
hazkunde ekonomiko garrantzitsua egon zen garai honetan, eta honek ekarri zuena izan zen, Madrilen eta Bartzelonan gertatu zen bezala, mapa honetan ikusten duzuen bezala, bihurtu zirela populazioa jaso zuten guneak, eta migrazio mugimendu oso garrantzitsuak egon ziren Espainiaren barnean, Euskal Herrira, Madrilera eta Bartzelonara. Bost, erregimenaren aurkako oposizioa. Gerra zibila amaitu zenean, Euskal gizartea bitan zatituta zegoen. Irabazleak eta galtzaileak. Irabazleak izango ziren alde batetik. Karlistak, falangistak, militarrak eta Euskal Oligarkia. Eta bestalde ditugu garaituak izan zirenak. Nazionalistak, sozialistak eta komunistak eta anarkistak. Orduan, euskara debekatua izan zen, euskara erakundeak ere, autonomia estatutua bertan bera gelditu zen, zentzura gogorra ezarri zen, eta errepublika garaiko erakunde guztiak desegin egin ziren. Testuinguru honetan, euskal nazionalismoak, oposizio egin zuen erbestetik, kanpotik, bai? Eta Jose Antonio Agirrek, Bigarren Mundu Gerran zehar, aliatuekin lotura diplomatikoak ezarri zituen, batez ere Amerikako estatu batuekin. Esperantza bat zegoen, ea Bigarren Mundu Gerra aliatuek irabazten bazuten, eta ikusten zuten 54. urterako ala izango zela, eta pentsatzen zuten bide horretatik Francoren erregimenarekin amaitu ahal izango zela. Eta testuinguru honetan idatzi zen zuek aztertu behar duzuen Baionako hitzarmena. Hori izan zen, hitzarmen bat sinatu zutena Euskal Herriko alderdi eta indar sindikal guztiek, zeren alde egiten Eusko Jaurlaritzaren alde eta frankismoaren eta monarkiaren aurka eginez. Eta esan dizudan bezala, esperantza handia zegoen, baina esperantza hauek azkar zapuztu ziren gerra hotzarekin. Gogoratu gerra hotza zer da? Mundua zatituta gelditu zela Amerikako estatu batuaren aldeko kapitalismoaren eta Sovietar Batasunaren aldeko komunismoaren artean. Eta honek ikaragarrizko onura ekarri zion frankismoari. Izan ere, Franco antikomunista sutsua zenez, hor oportunidade aukera bikaina izan zuen autarkia horretako isolamendutik ateratzeko eta nazioartean legitimitatea eskuratzeko. Eta gutxinaka Euskal Gobernuaren, erbesten zegoen Eusko Jaurlaritzaren gobernuaren esperantzak zapuzten joan ziren 1953. urtera arte, non urte horretan, gogoratu behar duzue, bi gauza garrantzitsu gertatu ziren. Gogoratzen duzue, alde batetik Madrileko itunak Amerikako estatu batuekin eta bestetik Vatikanoarekin konkordatua. Lankile mugimenduarekin jarraituko dugu. Gogoratu, autarkiaren garaian, egoera ekonomikoa oso txarra zen, orduan, soldatak oso baxuak, lan egunak oso luzeak, eta bizi baldintzak oso txarrak ziren. Polarizatzen ari zen gizarte horretan, bien bitartean burgesia asko aberastu egin zen. Eta honek, langileen, lehenengo grebak ekarriko zituen 1957. urtean. Lehen greba masiboak, hemengo aldizkari honetan ikus dezakezuen bezala. Honen aurrean, errepresioa bortitza izan zen. Milaka eta milaka kaleratu izan ziren, baita milaka atxilotu ere. Eta grebak, hainbesteko indarra lortu zuen, non frankismoaren gobernuak negoziatu egin behar izan zuen grebalariekin, eta zigorrak kendu zituen greba amaitzaren truke. Baina honek ez zuen ekarriko grebak amaitza. Izan ere, hurrengo hamarkadan zehar greba ugari egon ziren, baina erantzuna beti ere errepresio gogorra izan zen. Hurrengo hamarkadan, aipagarriak dira 62ko greba handia, eta 66 eta 67 urteetan zehar eman zen frankismoko grebarik luzeen. Zeintzuk ziren langileen eskakizunak? Alde batetik lan arloarekin lotuta zeudenak. Hau da, soldaten igoera, lan baldintzako betzea, greba askatasuna eta sindikatuak ere legalak izatea, eta gero izango genituzke Euskal Herrian
eskakizun propioak, ez? Autodeterminazio eskubidea, euskara legeztatzea eta askatasun orokorra. Eta, komentatu nahiko nizueke bitxikeria moduan, ez da egitea ezagutzen duzuen, hau langile komisioen edo komisiones obrerasen irudia zen garai hartan, eta ikusten duzuen nola irudikatzen dituen beso, langileen besoak, ez? Eta beso horietan, hemen beso bat falta dela somatzen duzu, ezta? Eta beso horrek erreferentzia egiten zion langabezian zegoen langilei, bai? Elkartasun moduan. 5. Erregimenaren aurkako oposizioa. Beste oposizio fronte bat azaldu zen 60. hamarkadan, eta hau izango zen klero euskalduna. Oso aipagarria 60. urtean Euskal Apaizen manifestua. Zeinetan 329 apaizek sinatu zuten Vatikanoko bigarren kontzilioaren erreformaren kutsu horrekin, eta egiten zutena zen frankismoaren aurkako kritika batez ere. Gero ere, aipagarria nola, apaiz guzti hauen aurka errepresio ezarri zuen diktadurak, eta horregatik 78an Zamoran apaizentzako kartzela bat eraiki zuen. Urte horretan bertan ere, Derioko apaiztegian itxialdi bat egin zuten protesta modura zenbait apaizek, baina, inongo zalantzarik gabe, garrantzi handiena izan zuen Añoberosen auzia. Zer gertatu zen? Añoberos apezpikua zen, eta homilia bat idatzi zuen Euskal Nortasunaren alde eta frankismoaren aurka eginez. Zein izan zen erantzuna beti bezala, errepresioa eta izan zuten, Espainiatik alde egin behar zuela. Eta honek bilatu zuen Pablo Zigarrena aita santuaren babesa, honek babesa eman ere, eta frankismoak atzera egin behar izan. Eta guazen gaiaren azkenengo atalarekin, Euskadi eta askatasuna. Nola sortu zen edo nondik sortu zen? Hasiera batean, EAJ-aren gaztedietatik sortu zen ekin taldea. Eta ekin talde hau, EAJ-tatik bota zuten 57an, eta 2 urte beranduago ekinetik eta sortu zen. Hasiera batean, ekintza politikoak burutu zituzten, baina pixkanaka ekintza armatuetara jo zuten. Gerora, ideologika marxista ezarri zuten Txabi Etxebarrietaren eskutik, eta 78. urtean lehenengo atentatu hiltzailea egin zuten, Meliton Manzanas komisarioa hil zutenean. Eta honek lehenengo barne banaketa ekarri zuen. Alde batetik, bide politikoa nahiago zutenak, eta beste aldetik, borroka armatua irtenbide bakar bezala ikusten zutenen artean. Testuinguru honetan eman zen Burgoseko prozesua. Burgoseko prozesuan, 70ko abenduan, etako 16 kide gerra kontseilu batean epaitu zituzten. Batez ere egotzen zieten, lehen aipatu dizudan, Meliton Manzanasen hilketa, bai? Eta, haietako 6, hemen ikusten dituzuen 6 hauei, heriotza zigorra ezarri zitzaien. Honen aurka, Euskal Herrian eta Espainian, sekulako protesta mugimendu bat sortu zen, eta honen ondorioz, heriotza zigor horiek atzera bota behar izan zituen Espainiak. 1973ko abenduaren 20an, irudian ikusten duzuen Carrero Blancoren aurkako atentatua egin zuen etak. Honek garrantzi handia izan zuen, izan ere Carrero Blanco oso pertsona garrantzitsua zen erregimenaren barruan, gobernaburua zen, eta gainera Franco hil ostean bere ondorengoa izango zela suposatzen zen. Baina honek ere etaren barruan behin betiko banaketa ekarri zuen. Alde batetik egongo litzateke eta militarra, eta beste alde batetik eta politiko-militarra. Eta banaketa honen ostean, frankismoa amaitu ostean eta trantzizioan borroka armatuak hazkunde garrantzitsua izan zuen. Eta amaitzeko, hauek izan ziren frankismoan erail zituzten azkenengo pertsonak. Frapeko 3 kide eta etako 2 kide, Txiki eta Otari.